Bilbon, azken asteetan, muntatu den zirko mediatiko handi honen aurrean, gure azterrea adierazi nahi dugu. Antolatu diren mobilizazio batzuetara, hainbat politikari, erakunde eta komunikabide joan dira, argazkietan agertzeko, lehen lerroan jarri, eta edukirik gabeko adierazpenak antzuak eginez. Eriotzez hitz egiten duzue, baina ez erailketez. Bilbo hiri segurua dela esanez. Noiz onartuko duzue arazoa egiturazkoa dela? Hartu beharreko neurriak integralak izan behar direla? Berehalako esku hartzea behar duen lehen mailako arazoa dela? Erakundentzat indarkeria sexistaren aurreko alternatiba bakarra, emakumeen gaineko kontrola areagotzea da. Baina kontrolatuak izan behar garenok ez gara gu. Gu ez gara arazotzaileak, erazotuak baizik. Non egot zineten duela bi aste amagoiaren erailketa eta gizarte langile batek pairatutako eraso bortitzaren aurrean mobilizatu ginenean, eta beste zenbat kasuetan, jakineko genuke eraildakoak enpresariak edo bankeroak izango balira zer gertatuko litzateke. Eraildako emakumeen kasuan bezala pasatzen utziko zenukete egoera normalizatu? Errealitate honen aurrean erantzuteko garaia da. Beharrezkoak diren neurri eta erabaki politikoak hartzekoa. Behingoz, emakume guztiok bizitzako, eremu guztietan bizi dugun indarkeria sexistarekin amai dezagun. Komunikabide batzuek, menetan lotsagarria izan den zirko mediatikoaren muntaketa, bereziki Ada eta Jenniren kasuan, estigmatizazioa bultzatu dute. Soilik morrua piztu eta interesekoak ez diren informazio batzuk eman dituztelarik. Hiltzailea modu ezberdinetan justifikatzen alegindu dira, edo eta indarkeria sexista tratu aldakorra eman diote, daukan dimentsio politikoa invisibilizatuz.